zuk espasun gure ikasi gehiago eta lanin hasi gure basun, edo enpresa bat monta gure basun, da autonomutan jo, nik anima itzen dut jente horretarako, bueno, hori, beti danik izan da, hori, ikasketa minimo batzuk okitzie, beti da ondo, evidentemente. Gero eta formazio gehiago, horrek lagunduko dozku, guk amesten dugun, Claro. gura dugun lan hori eskuratzera. Bai. Baina askotan, ez teko zuzentzazioa gazte asko gagozala, batan batek guri lana emoteren zain, besoa gurutzauta, zango dut, eta norberak bere bide barria ekin aldaola, ez bada existitzen zerbait, zuk zeuk sortu. Bai, ekin, claro, por supuesto, ezta? bai. Zu alzara izan zure jefie, zu kalzu egin zure ikasketak amaitzu da, dinosu, eske ez da unirarloko lanik, askotan pasatzen da, dinosu... Eske ez da existitzen lanik, edo joan behote Madrila bizitzen lanik Euskal Herrien bizigurot. Bueno, baina eske... Hemen opzio dako zure enpresa sedie eitzeko edo zu autonomutan azteko, eta gitxik zure bidea